Beraz, lehenik eta behin, konpondu nahi dugun arazoa oso ondo ulertu behar dugu, bale? Eta hortik hasiko gara, elkarbanatu klaseetan, pixka bat dedaitatu edo ikusi dituzuen arazoak eta zeinekin geratuko zareten, bale? Toren beste harikotatxo bat, bale? Horrela hasiko gara ere bai, pixkat buruak esnatzeko. Zer da hau zuentzat? Zer da eskailera hitzaren definizioa zein da? Orain berdinak gelditu bideoa eta komentatu eskailera, bai, zein dan definizio eskailerarena, bale? Hemen 5 minutu utziko ditugu. Eta, batzuk esango duzu. Leku batetik bestera llegatzeko struktura arkitektonikoa. Batzuk esan duzu, goruntz eta beruntz joateko ez dakizen bat, bale. Orduan hauentzat eskaileraren definizioa berdina da? Zenik esango nuke bigarren irudi honentzat eskailerak ez direla leku batetik bestera joateko objektu bat. Hemen erronka bat da, edo erronka baino faena bat, ezta? Erronka bat igual ume honentzat izan daiteke, eta gainerak moketatua dago, eskailera, bedan puntu arriskuntsu bat daukalako. Hemen laugarrenarentzat atretzoa da eskailera, fondo bat jartzeko moduan. Hemen skaterrarentzat, pixkat edo korrikalariarentzat ariketa bat, edo kalean topatu ditzakegun objektu batzuk zeinak kirola egiteko balio diguten, Orduan, honekin esan nahi dugu gure eskaileraren aurrean pertsona bat jartzean, pertsona horrentzat eskailerak esan nahi bat izan dezake edo beste bat, bale? Orduan, gure proiektua edo arazoa definitzen gaudenean oso garrantzitsua da pentsatzea zein dagoen gure aurrean, bale? Zein egongo den gure eskaileraren aurrean. Hori poliki-poliki joango gara ulertzen, bale? Baina, pixkat, betorrekoak kendu, eta ikusi behar dugu kanpoan errealitate ugari daudela. Orduan, guk ikusitako arazo batek, ia nola, herrian ze sentsazio ematen duen, klasean ze sentsazio ematen duen, eta beste gure imaginarioaz gain bestek zer pentsatzen duten, eta horretarako ikerketak egin behar dira, dana ez da hola bakarrik etortzen, Eta orduan, ikerketa batek 3 osagai dauzka, guk argi ikusten ditugunak, bale? Elkarrizketa pertsonalak, behatzea eta informazioa bilatzea, bale? 3 hauek garrantzitsuak izango dira eta gainetik ikusiko ditugu, badekigu zuek egin izan dituzuela orduan. Hemen berriz, aurreko bideoan ikusitako arazoak partekatu, eta aurrera joango gara arazo hauek pixkat haratago eramaten, bale? Azkenean, arazo asko ikusiko genituen, hemen ja, espazio bakoitzeko bat aukeratu beharko guruka, baina azkenean arazo batekin geratuko gara ekipoko, bale? Danak esan ditugu eraiki. Orduan, guk arazo ere bai beti pentsatuko dugu irteera moduan web orrialde bat izatea, bale? Orduan, hemen joan beharko gara gutxinaka aukeratzen ze arazo hori egingo diogun aurre. Orduan, arazo horren aurrean pertsona bat izango dugu, bale? Eskailera aurrean daukagun pertsona hori. Eta orduan, pixkat hemen, pertsonak eta bereien ingurune hori deskribatuko dugu, honek informazio emango dugu, bale? Ikerketarako. Oso argi edukiko dugu zeinentzatari garen arazoa konpontzen, orduan. Zuen arazoa gazteena baldin bada, eta gazteen adibide bat baldin badaukazue, hemen gazte baten deskribapen bat egin beharko zenukete, ikusteko ze behar izan dauzkan, zein den bere ingurunea, ze osagaik osatzen duten beraien bizitza, bale? Eta gero elkarrizketak egin beharko genituzke, elkarrizketak oso garrantzitsuak dira, baina ez dira galdetegiak, ez gabiltza bai edo ez erantzun baten bila, edo informazio kuantitatiboa, baizik eta kualitatiboa, ezta? Orduan elkarrizketa horiek landu egin behar dira, bale? Hemen dauzkazue gako batzuk elkarrizketa horiek lantzeko, baina benetan behin arazoa detektatuta elkarrizketak egiten badituzue 2-3 pertsonari, zuen web orrialdeak askoz ere itxura eta behar izana hobeto beteko du. Hemen dauzkazue txantilloi batzuk nahi izan ez gero. Gero behaketa ukiko genuke, bale? Behaketa da pasiboki begiratzen geratzea, bale? Eta horrek ere informazio asko ematen dugu. Hori bai ikusi beharko dugu, nor aztertu nahi dugun, zer aztertu nahi dugun, non aztertuko dugun, zenbat denbora, Eta, pixkat nola egingo dugun orduan, hemen ere beste txantilloi bat. Eta azkeneko ere bai da informazioa bilatzea, bale? Hor beste proiektu batzuk egongo dira ere hau egin dutenak, arazo hau konpontzen saiatu direnak, beraz, bai gomendatzen dizuegu ikerketan 3 pausu hauek aurrera eramatea, bale? Beraz, poliki-poliki, baina egingo dugu.